Jarrera aldaketa horren eduki nagusia zera dela, jatorrizko ikuspuntuak eta posizioak malgutzeko prestutasun bat ikusi du lehendakariak, alde neurrian behintzat akordioan bilaketarako. Atzoko bilera honetatik lehendakariak atera duen ondorioetako bat da hori. EH Bilduren akordioetarako prestutasuna hain zuzen. Hala ere, gobernu bozeramaileak onartu duenez, aurrekontuen inguruan lehen solaskidea alderdi sozialista da, oraindik elkarrekin duten hitzarmena indarrean dagoelako. Logikoa da, beraz, lehenbiziko solaskidetza eta nolabaiteko lehentasuna alderdi sozialistari ematea. Horrek ez du esan nahi, ordea, alderdi sozialista solaskide bakarra izango denik. Izan ere, adostasunak zabaldu nahi ditu jaurlaritzak egonkortasuna ziurtatzeko, baita bake eta bizikidetzarako esparruan ere. Eta horretan, jaurlaritzak esan du ponentzia berpiztea beharrezkoa dela. Eta horretarako politika orokorreko bilkuran, EH Bilduk zoru etikoa izenekoa berridatzeko eman zuen hitzari heldu diola. Hitza hartuz, lehendakariak eskatu dio berplantamendu hori egiteko, eta gobernuaren helburua da, lehendakariaren asmoa da, berplantamendu horren ondorioz posiblea izatea zoru etiko berri horren inguruan alderdi politikoen adostasuna eraiki ahal izatean. Eta ezberdinen arteko adostasun hori lortzeko ahaleginak egingo dituela lehendakariak agindu du bozeramaileak.